Gure lurrean, hemen Euskadin jakina da, aspaldi egin genuela industriaren aldeko apustua, horrek bere onurak ekarri dizkigu, gure ongizatean, baina zer esanik ez, galerak ere, bai? Eta galera horiek eraman gaitu lur kontaminatuak edukitzea, eta lur horiek berriro deskontaminatu behar izatea. Azken 30 urte hauetan, deskontaminatu ditugun lurrak 25%tik gorakoak dira. Lehendabizi diagnosi bat egin zen, eta diagnosi hortatik 25%tik gora esan dean bezala deskontaminatu genituen, baina horrek esan nahi du 75% gelditzen zaigula. Beraz, lana nekeza daukagu, epe luzeko lana da, eta ezin dugu buru makur gelditu, gelditzen zaigun guztia egiteko helburuak garbi eduki behar ditugula, helburuak Europakin datozen helburuak eduki behar ditugu, bat eginda, danak batera arraun egin ahal izateko.